etxe bizitzaren erronka konplexoa dela. Konplexoa dela sortu den arrazoiengatik eta konplexoa dela ere konpontzen. Eta konponbideari dagokionez beti entzuten ditugu batzuk esaten konponbide bakarra dela gehiago eraikitzea, eta beste batzuk esaten konponbide bakarra dela gehiago erregulatzea edo gehiago arautzea. Nik uste dut konponbideak izan behar dutela errealak, benetakoak, eta egon behar direla aldenduta teoriatik, eta egon behar direla zentratuta gehiago praktikan, ez? Eta zentzu honetan oso garrantzitsua da ulertzea, ez dela egongo neurri bakar bat erronka konplexu hau konponduko duena. Honetarako ezinbestekoa dira neurri asko, ugariak, eta ekosistema bat bermatzea non erraztasunak ematen zaizkien gaztei eta klase ertainei etxe bizitza bat lortu ahal izateko. Eta ikusi dugu, horretan ari da Eusko Alderdi Jeltzalea. Eusko Alderdi Jeltzalea mugitzen ari da erakunde guztietatik. Lege bat onartu dugu gehiago eta azkarrago eraiki ahal izateko, baita etxe bizitza babestua ere. Behar bada erregulatzea ere beharrezkoa da. Beharrezkoa da ere segurtasuna ematea etxe jabeei, laguntzen etxeak bilatzen dituztenak eta babesten etxeak eskaintzen dituztenak. Ezinbestekoak dira ere abalak, gaztei sarrera ordaintzen erresteko. Eta garrantzitsuak dira ere diru laguntza zuzenak, etxea erosi edo alokatu nahi dutenentzako. Eta neurri hauek guztiak oinarri baten gainean eraikitzen dira. Jendearen askatasunaren gainean. Jendeari erabakitzen usteko askatasunaren gainean. Eta zentzu honetan, ari da Eusko Alderdi Jeltzalea lanean, ¿es? Decía que, escuchando las intervenciones de todos y todas los que hemos participado hoy, ha quedado claro que